Ama, ondo gaude. Bai, ondo gauratzen gaude. Ez da dut gaurazek. Egon zaiz lasai emakumea? Nerea, behigan ez diertan nahi. Oitan dentan da ikastu bat, ba? Zer jokaz da? Eskerrik asko. Kaixo, maitea, aliatu naiz etxea azkenean. Jakikoa zen. Zer, Ya sé que es difícil, lo digo todo,
Asier Zabaleta.